Sistema hauek hiru multzo nagusitan bana daitezke. Tradizioa, merkatua eta zuzendaritza zentrala. Multzo honetan sartzen dira ekonomia tradizionalek zer, nola eta norentzat oinarrizko hiru galderoi ematen dieten erantzunak. Kontuan hartu behar da gizarte tradizionaletan iraunkortasunak daukan indarra berrikuntzek daukatena baino handiagoa dela. Horrela bada, artoa, garia eta alpapa ereiten dira beti erein izan direlako. Premiazkoak dira, ez du inork pentsatzen beste labore errentagarriago batez ordezka daitezkeenik. Bestalde, artoa, garia eta alpapa beti bezala hasten dira. Horrela hasi izan direlako beti, belaunaldiz belaunaldi ikasitako moduan hasten dira, eta ez dago zertan aldatu lan modua. Ez dute ez planteatzen, ez ikertzen teknika berririk, ez lanabes berrien erabilerarik, ez da antolatzeko modu berririk ere. Eta azkenik, usta gizabanakoen naiz gizataldeen artean aintzinako tratuen arabera banatzen da. Beraz, erosketa ere tradizioak baldintzatua dago. Merkatua, gizarte tradizionalen berritze prozesua bultzatuta sortutako sistema da. Merkatu sisteman, zer ekoiztu galderari, kontsumitzaileen eskaera kontuan hartu ondoren erantzuten zaio. Hau da, kontsumitzaileek nahi dituzten ondasunak eta zerbitzuak kontuan hartuta. Ekoizleen artean norgehiagoka sortzen da, eta horren ondorioz, ondasunak eta zerbitzuak kostu txikiagoz lortzeko ekoizpen prozesua nahita ez berritu eta hobeto antolatu beharko dute. Beraz, nola ekoiztu galderari etengabeko berrikuntzez erantzungo diote. Eskura dauzkaten baliabidez ahalik eta ondoen baliatuko dira, merkatuan eskainiko dituzten ondasunak eta zerbitzuak beste ekoizleenak baino merkeagoak izan daitezen. Norentzat ekoiztu galderari erantzuteko, soldatak, errentak eta irabaziak hartu behar dira kontuan. Hau da, sistemak lan egiten dutenei ordaintzeko erabiltzen dituen diru sarrera guztiak. Lan egiten dutenen soldata, lan merkatuko eskaeraren eta eskaintzaren arabera zehazten da. Alegia, langileek euren premiak asetzeko behar dituzten ondasun eta zerbitzuak ordaintzeko ahalmena, beren lanagatik jasotzen dituzten sosek edo ekoizpen sisteman daukaten posizioak baldintzatzen dute. Sisteman daukaten posizioaren balioa lanmerkatuan neurtzen da. Zuzendaritza zentralaren sistema eta merkatu sistema bata bestea bezain modernoa izanik ere, elkarren kontrakoak dira. Zuzendaritza zentralaren sisteman, oinarrizko hiru galderei plangintza ekonomiko osoaren bitartez erantzuten zaie, hau da, aginduzko plangintzarekin. Delako plangintzan zer ekoiztu behar den, nola ekoiztu behar den, eta norentzat ekoiztu behar den zehazten da.
baita zenbat ekoiztu behar den ere. Hauxe da lurralde sozialistetan ezartzen den sistema. Aurrera egin aurretik eta esandakoaren azalpen gisa, esan behar dizuet, agertutako hiru sistemak oso modu eskematikoan agertu ditugula. Egia esate aldera, esan behar da, tradiziozko sistemetan beti dagoela merkatu sistemaren ukituren bat. Merkatu sistemetan, zuzendaritza zentrala sistemaren zerbait ere aurki daiteke, esaterako erakunde publikoen inbertsioak. Eta zuzendaritza zentrala izeneko sisteman, merkatu sistemaren zerbait badago. Ez dago beraz eredu zeharo garbirik, baina lehenago aipatu dugun eskema, baliagarria da sistema bakoitzaren ezaugarri nagusiak zehazten dituelako. Mendebaldeko gure mundu garatuaren sistema, estatuaren erabakiek zuzendutako merkatu sistema dela esan daiteke.